Kaixo denoi, Ixon Aroma naiz eta berandutxo bada ere nire proiektuaren nondik norakoak azalduko dizkizuet bideo honetan. Jarri diodan izenburua maitasunaren sarean harrapatuta da eta helburu nagusia maitasun erromantikoaren ideia deseraikitzea izango litzateke beti ere sare sozial digitaletan fokua jarriz. Proiektua euskara eta literatura ikasgaian gauzatzeko planteatu dut, lau saio hartuko lituzke eta DBH laugarren mailan egiteko pentsatu dut. Lehenengo saioa hasteko eta bueno, pixkate berotzeko edo girotzeko ideia zaparrade edo brainstorming bat egitea planteatzen dut. Maitasun berba entzun edo ikusi eta ea ikaslei burura zer datorkien. Horretarako arbel arrunta erabil dezakegu edo arbel digitala, Padlet baten bidez esate baterako ikasleek ba anonimoki lasai asko idatz dezakete burura datorkiena. Horrela ez balitz, arbel arrunten ere ondo. Hau egin ondoren eta behin ja ideiak arbelean ditugula, talde txikietan komentatuko genuke horra gertutakoa ea zer, lau bost laguneko taldetan, eta ondoren talde handian komunean jarriko genuke guztion artean, aber. Behin hau eginda, gure irakasleek gure eskura jarri zuten gida deskonekta zaitez tratu txarretatik hortik ateratako galdetegiak betetzeko eskatuko genieke ikasleei, hau ja banaka egingo lukete, hor badira neskentzako gida bat eta mutilentzako beste bat, eta hori esate baterako Google galdetegi bat erabiliz guk moldatu eta egingo bagenu, ondoren emaitzak modu antolatuagoan jasoko genituzke, baina bueno, ba, aurreko arbelaren kasuan bezala ez bagenu aukerarik ordenagailuak erabiltzeko gelan edo informatika gela libre aurkituko ez bagenu, ba, bueno, paperean beteko genuke galdetegia eta gito. Bigarren saioan, Martaren infernua liburuko pasarte aukeratu bat edo batzuk irakurtzea proposatzen dut, eta ondoren solasalditxo bat egitea. Liburu aukeratu dut, baina beste edozein izan daiteke, eta bueno, ba, esate baterako estilo honetako pasarteak aurki daitezke bertan. Telefonoak nerbioak dantzan jarri zizkien. 20 bider ere jo zuen zori gaiztoko goizalde hartan, diskotekatik itzuli zirenean. Urrengo egunean, berriz ere, jo eta jo aritu zen, eta astebete igaro zenean ere, berdin-berdin jarraitzen zuen, egunero, ordu guztietan, eraman ezina bihurtu zen arte. Bueno, estilo honetako pasarteak atera edo hauxe bera, eta pixka bat ikasleak honen inguruan hausnartu dezaten solasaldi bat egitea planteatzen dut esan dudan moduan. Hau 21 minutuz edo egingo genuke eta lagungarria izan daitekeen gidoitxo bat eman diezaiokegu moderatzaile lanak edo egingo dituenari, horrela ikusiko bagenu, beharrezkoa dela ikusiko bagenu. Esan dudan moduan honeko 20 minutu da hartuko lituzke. Eta ondoren, tratu txarren zerrenda bat edo osatu beharko lukete ikasleek, behin apurtxo bat horren inguruan hitz egin ondoren, aber beraiek tratu txar zer konsideratzen duten. Pasartea honetan gertatzen den esate baterako tratu txar konsideratzen dute, edo telefonoz ematen diren beste egoera batzuk tratu txar konsideratzen dituzte, bai, ez, bueno, pixkat horren inguruan, ez. Eta behin ja zerrenda hori edo osatuta dutenean, gure ikasgai honetako gure apuntetan agertzen den izeberrarekin ikusi, konparatu, osatu, pixkatxo bat horren inguruan ere hausnartu, ezta. Azkenik, saioa bukatzeko, azken 15 minutuetan, tratu honen mendia edo irudikatzea da kontrako zera irudikatzea proposatuko genieke ikaslei, ezta. Hirugarren saioan, eta ja denbora gutxi geratzen zait, bideo labur bat sortzeko gidoitxoa idatzi beharko dute edo hasi beharko dute behintzat idazten ikasleek. Eta, bueno, pixka bat aurreko bi saioetan maitasun erromantikoaren ideia zibili garen ez, ba, bueno, hori izango da, zehaztuko diegu hori izango dela gaia, eta sare sozial digitalak presentzia izan beharko dutela. Behin ja gidoia idatzita
dutela laugarren saioan, barkatu, hemendik aurrerakoa ja, beraiek grabatu beharko dute, eta laugarren saioan grabatu dituzten bideoak ikusiko ditugu, baloratu, banaka, eta komentatuko ditugu guztien artean. Uste dut hau egitea garrantzitsua dela, beraien lana balioan jartzeaz gain, baliagarria izango zaigulako guri ere, ea aurretik egin ditugun saioetako hausnarketek eta eraginik izan duten ikusteko. Ba, horixe. Eskerrik asko.